etxean jaitzen zen. Elizan onduan antxe, kalien. Amasa baserrik eta gehiago, amasa bilagoan bezala da, baina baserrik eta bilagoan ere bai, bazien baserrik bai. Bai, baserrik beti lan gehiago, izaten zian, neskako, no se, ez zian gu bezala kalien debiltzen gehiago. Betik etxea gute zian nare lana, bakizu. Goza alduta, saitu behatzik aldea, bertan genuen, etxen onduan, monjeta, eskola. Eta gero, amabita ratatze ginean, da nik nola nezkan, nire atzetikan, zenide gehiago, otordu arte aizaintzen. Eta jaten gendu nian berriro, urdu bitertan, monjeta berriro. Eta gero atzaldian bostetan ratatze ginean, eta bueno, 13 urte arte hola, 13 ez lehentxeo, atarin jolazten dola episkatibili, gero hasi ginean hortik aparte, kontabilidad, mekanografik aparte izan baten zian, dogun klase eta gote ginen, atzaldeko zeitertan azazpitan hola, eta 14 urtekin, lantoki jatazanien lanean. Orduan atarin, etzango ingo movimentu kotxeenek eta aldapa amasako, baina atarin juntatze ginean, bizilona ginean, bueno, gu ginean 7, bestatu 5, bestatu 12 biziloko, antxitanak atarin, gero jaundixi huetien kalea, soka salton, atxingo, ez zertan txingo, larria bototatak. Orduan bilagoan antzian monjak eta gero akademia mutilantzako, aparte. Orduan zan Colegio de las Hijas de la Cruz, guain ditxi edo. Hoi aldatu zan, lehen zan Akademia Sagrado Corazón, mutilantzako, Hijas de la Cruz neskantzako, eta gero las públicas. Eta guain uste daudela publikak ebe, baina gero daude ikastolak eta beste gehiago ikusten dira. Bastante da guain. Guain autobia basatzen da lekun, hortzan gure kolegioa. Bueno, ez batzen duen ez esaten, eta isileko eten bazinen, oso ondo. Ez bazinen ateatzen. Gu, por ejemplo, euskera, ni eskolan hasi nintzen, erderaz dutik enekila. Zune amataia basertarra ziren. Eza, goierikoak. Baina geroan ikasten, ni monja batek etzegin, nik monja batek ikusi euskaraz ditzinen. Orduan, kalian bizi ginenak erdera. Gero baserritik etortzen zienak, haik ikasten zuten eseituen erdera. Euskara egiten gendun, lehenko ni nire gurasokin betik euskara indet. Baina seituen hasi ginean zenide tarten da nabiz eskolak denak erdatu nazien, seituen ikaste gendun, 4 urtekin eskola hasi eta 7 urteko denak erdatunak. Claro, izan. Ni kuadrilan, 9 lagun ginen, da batzuk han bertan jaioetana, tutik etzekiten euskara, eske... Gurasoa baizu, ni baizu, basertara zian, da neatiak erdera bazik ama gutxi. Eta nik euskara egiten dena. Guain, 7 urteako eak ikasi none. Errestasuna bai. Orduan kalian da egiten duen erdera. Gaur gehiago egiten da euskara. Guain kuadrilan grazia egiten dut, baina ikasin dute askok euskara. Da ondo gainea. Eta tarteka, guain kuadrilan euskaldunak gara afari bat duenean, euskara egiten dugu. Bita, euskara asko, Bai, hortan netzako goetu da bai. Ikastolak asko dute. Guain gazte jendia asko ikusteztu euskaritza izketan. Eske leheno, claro, euskara tolosaldekoa. Tolosaldeko euskara oso politia da, Oso politia, netzako politiena. Azte buru, bueno, 14 urte arte, bilagonan bertan orkestina bat, bakizu izaten da saxofon, la trompeta, bateria y el acordeón. Eta neuten zian, dantza egiten du, 14 urtekin azinean Tolosagu. Dugu Tolosaldea. Bila Tolosa jute zinean, dantzen el fronton beotibar, oso da, txino oso. Fronton beotibar, dantxe, eske, diferentia, jartze ginean, da botila etortzen zinean, favorez, venga, bailar el fronton. Gero hasi zian, nik 22 urte, 21 ditula los bailes estos de Maituna eta Tolosa generalien. Gero 18 urtekin orduan atatzen zinen gehixeo. Negun zarotzaldea. Eta udaran, Hernania. Hernani izan udaran, bueno, kategoria, bai. Santillotán, 25 julio. Bueno, oso ezberdina, ez da gaza ikusi. Bueno, gauz asko bat daude, baina orduan, bueno, dantza zanian atzaldian, por ejemplo, plazan, bete-betia dantzan jendia bai, ez da zinkitu ikusten. Ikusten jozu, otros tiro, pafes. Jendia bai, ez da, plazan ez denik beste ikusten. Bai zein ateratza, azelgo 4-5. Ameiketan horla, gabien, hoi da. Ligar, esan gizu, normalian, relazionatzeko zen, el baile. Baina parecíamos berzas, berdura bezala xe. Jartze ginen danok, fronto janantxe, jarri eta mutilek etortzen zian, haurez, okiz bailar. Eta gutxago gaizki eta behantzako ere, bai. Porque beak si decías que no, kalabaza eta berez buelta bendakunei atzekaldea. Eta bai ez esate baretu, pues lantzat, te relacionabas así. Baina herriko mutilekin, baina netzako diferentia zen, herriko mutilek uste zion gehiago, nik, anaiak eta zela, esan no veías esta relación. Bai,
Bai, bastante. Bai, bai, Bilabonan txikiteo izan da. Bai. Txikiteo fabrikatik eta unos potes, guain zezaten da potes. Ez, guain baino gehiago ez, baino... Bai, asko. Bai, taberna, kale guztio, ez nola zan, karretera jendea gaina, había mucho movimiento. Eta orduan, bai, taberna, bai, izan diabetik eta... Gaina txoferrak eta gehatze zian, da... Jatetxek eta... Orduan zaten zuen, bai, komera, general. Ikusi jut batzuk, Javiek ez dute seitu. Eta uniek sebiak eta beste bideo bat hartu dute, eta hola bai, Arantzabi jatetxe famosuoi, izan da oso famosoa ez dute zeitu, da bai itxin dute. Baina bai du mucho movimiento, laski bat da oidanak. Baske autobia horrekin horren ikusten asko kendula. Bueno, bazien fabrika asko, baina itxin di asko, papelerak, eta gero zauden marinador, enpresa handi bate bazan, zaten, jende asko gindurana, hori itxizan, itxin di asko, asko. Nik ezautzen jutenak, gero bazan de textil, bazan Subijana, ale lan asko iten zan, ugar itxizan, fabrika asko itxidia. Oain momentu honetan daude, tailerrak, nik ezautzen jutenak eta papelera bado bat, ondo xamar joana, eta jende asko etortzen gara, eta herri lan asko ematen zion, bai. Bai, kanpotik gane bai, Tolosatik da nik ezautzen jut, jende asko etorria Bilabona lanea. Gendia lanea, bai, nik uste atera egiten dara Bilabonatik, Asteazua, Tolosao, baina atera ingoa gehiago. Famatu asko, pelotari famoso, kortan, eta gero, kulturalmente, aretxe ondo, pintorek eta izan dira, hori importante xamarrak bai. Turismo, zesango izut, más en plan gastronómico, zesango izut, zeitun Arantzabir, jatetxe hona eta jendia etortzen zan kanpotikan, Donostitikan da juten ziren bazkaltzea, laski bat, bertan turismoa, herri ikusi nahi zonak apiskat ikusi, baina herri jigi bat. Oain autobia zer da, baina orduan, karretera generala, Irun Madrid, pasatzen zen Bilabonan, eta orduan gertzen ziren jende asko. Claro, orduan bai. Baske oain ja gehatua, bakizu, baina autobia pasatzen da, baina herrin bertan, lehenko movimentuik ez da. Leheno Bilabonan, movimiento terrible. Leheno fabrika textil Subijana egin erizan ondo ez da, zerbait besolari jena da, nivel provincial uste dara. Udaletxea, esango izutor, eta erizai gaina ez da oso zartza da, horrek egun urteo ez dakit ez gehiago. Autobiak paisaje guztiak kanbiatu hor. Lehen entzan hori, Amasako bideoi eta gure etxea, kolegioa, akademia, hori dana bote intzien. Autobia egiten gauz asko, el famoso Malkar, esaten genduna, zan paseo bat, era famoso, eta hori dana bote intzuten, hor aldatu, autobiakin bai aldatu inda, hortan, Eta gero, horrebeak, kendu dio, bizitza pixka bat erri bai. Hori zatu leheno zan, hor erditik pasatzen, aquello había mucha vida daba. Jende guztiak gatu izan, compra pato, gasolina, lo que sea.